Arratsalde-on guztioi eta ongi etorriak Elizalde dantza taldeak Oiartzungo landetxe kulturaretoan ospatuko duen gazte mailako aurresku eta soinu zahar txapelketa honetara. Gaurko txapelketan 30 dantzari inguru izango ditugu lehian, lehenengo D-sailekoak izango ditugun Graziana eta aurkez aurke dantzak eskainiko dizkigutenak, eta ondoren A-saileko dantzariak izango ditugu puntamotz eta agurra dantzak eskainiz. Txapelketa bat denez, epaimaia ezinbestekoa da, eta gaurkoan Euskal Dantzarien Biltzarreko kide diren Maikin Etxebeste Sanzberro, Olatz Azkue Lizarazu eta Naikari Lizuete Aldabe izango ditugu. Idazkari lanetan berriz, Esti Iturria Irastortza izango dugu. Dantzatzeko musika beharrezkoa da, eta gaurkoan Fernando González, Jonander Belamendia, Patria Arozena eta Makin González txistulariak izango ditugu. Gurekin txaloero bat mesedez beraiek guztientzat. Lehenengo saiarekin hasiko gara, D-saiarekin, lehen esan bezala hauek Graziana eta aurkez aurke eskainiko dizkigute. Lehenengo dantzaria June Osinante Mendiola izango da Legazpitik eta prest Nora Eskudero Mujika. Aurrera!
Hurrengo dantzaria Nora Eskudero Mujika Legazpitik, prest Mairi Maia Castaño.
Urrengo dantzaria, Mairi Maia Castaño Errenteriatik. Prest, Intza Gurrutxaga.
urrengo dantzaria Intzara Gurrutxaga Olazabal Areasotik. Prest, Izadi Arbelaitz.
Urrengo dantzaria Izadi Arbelaitz Oliveiri Errenteriatik. Prest Aira Aburuza.
Hurrengo dantzaria, Aiara Aburuza Arretxe Adunatik. Prest, Nora Davila.
Urrengo dantzaria Nora Davila Arion Zizurkildik, prest Ixone Lorenzo.
Urrengo dantzaria Ixone Lorenzo Bergara Lezotik eta prest Amets Lizeaga.
Hurrengo dantzaria Amets Lizeaga Garzia Lasar Teoriatik. Prest, Araitz Berastegi.
Urrengo dantzaria, Araitz Berasategi Armendariz, Legazpitik. Prest, Nere Sarasola.
Urrengo dantzaria Nere Sarasola Tejeria Zizurkildik. Prest, Luka Serrano.
Iritsi gara desaiaren amaierara eta azkeneko dantzaria daukagu gurekin. Lucas Serrano Sánchez Lezotik.
bukatu dugu desaiarekin eta asaia hasi aurretik deskantsu txiki bat izango dugu. Mila esker. Desaiak bukatuta asaiarekin hasiko gara, hauek puntamotz eta agurra dantzak eskainiko dizkigute. Lehenengo dantzaria, Laia Gorbea Puerta Hondarribiarra izango da. Prest, Sara Eskudero, txaloera bat. Hurrengo dantzaria, Sara Eskudero Mujika Legazpitik. Prest, Lola Camacho.
Hurrengo dantzaria Lola Camacho Karton Hondarribiatik. Prest, Maia Lakuntza. Hurrengo dantzaria Maia Lakuntza Bilaron Errenteriatik. Prest, Eider Ilarreta.
Hurrengo dantzaria Eider Ilarreta López Legorretatik. Prest, Xare Arana. Hurrengo dantzaria Xare Arana Goiena barkatu. Eta prest Daniel Madinazkoitia.
Hurrengo dantzaria Daniel Madinazkoitia Arias Errenteriatik. Prest, Alain Mujika. Hurrengo dantzaria Alain Mujika Indakoetxea Errenteriarra. Prest, Argi Lizarazu.
Urrengo dantzaria Argi Lizarazu Zuzuarregi, Hondarribiatik. Prest, Laia Ilarreta. Urrengo dantzaria Laia Ilarreta López Legorretatik. Prest, Kai Narbarte.
Hurrengo dantzaria Kai Nardarte Eskron Errentegiatik. Jarraian Udane Etxeberria. Hurrengo dantzaria Udane Etxeberria Olaso Errentegiatik. Prest, Paule Aguinaga.
Hurrengo dantzaria Paule Aginaga Kanpon Hondarribiatik. Prest, Anaiz Cerezal. Hurrengo dantzaria Anaiz Cerezal Olaskoaga Hondarribiatik. Prest, June Carrillo.
Oharkabean iritsi gara Asaiaren amaierara eta azken dantzaria deituko dugu. June Carrillo Goikoetxea Errenteriatik. Orain bai, bukatu dugu Asaiarekin eta epaimahaiak bere erabakia hartzen duen bitartean beste deskantsu txiki bat izango dugu. Epaimahaiak hartu du bere erabakia eta orain dantzariak, lehenengo sari emaileak deituko ditugu. Herriko matinetxe beste dantzaria, Olatz Azkue, epaimahaieko kideak eta Elizalde dantza taldeko ordezkaria den Nagore Ugalde bere txalo bat. B saiarekin hasiko gara, lehenengo dantzari guztiak deituko ditugu dantzatu duten hurrenkeran eta azkenerako utziko ditugu 3 txapeldunak. Nora Escudero Mujica, Maiti Maia Castaño, Intzara Gurrutxaga Olazabal, Izadi Arbelaitz Oliveri, Aiara Aguruza Arretxe, Amets Liceaga García,
Araitz Berasategi argindari, Nere Sarasola Tejeria, eta Lucas Serrano Sánchez. Orain leheneko 3 postuetan geratu diren dantzariak. 3. postuan, June Osinate Bigarren postuan, Nora Davila Ari. Eta D-saileko irabazlea Isone Lorenzo Bergara Lezotik. Orain, A-saiera egingo dugu salto. Laia Gorbea Puerta. Lola Camacho Cartón. Maya Lacunza Villarón. Eider Iarreta López. Xare Arana Iruretagoiena. Daniel Madinazkoipia Aria. Argi Lizarazu Zuzuarregi. Laia Iarreta López. Udane Etxeberria Olaso. Paule Aguinaga Campón. Anais Cerezal Olascoaga. Eta June Carrillo Goikoetxea. Orain lehenengo 3 postuetan geratu direnak esango ditugu. 3. postuan, Kai Narbarte Estron Errekeriatik. Bigarren postuan, Alain Murka eta Koetzea Lezotik. Eta lehenengo saria, Sara Escudero Orain, irabazleek agurra eskainiko digute txapelketari amaiera emateko.